Kaixo, ni nire etxopategi naiz, Astea Suarra, 19 urte ditut, eta Orixeko ikastetxean ikasi nuen batxilergoa, eta bain alderdi duala hormola nahi naiz garatzen. Nire helburu azkenean zen, zerbait motivatuko zian zerbait bilatzea, eta ikusi nuen IMH-en alderdi dual bat, ingenieritate bat eskaintzen zuela, zitzilun aukera hona zala, eta gaina lehenengo urtetik lan postuak zer ikusia zekan ekintzakiteko aukera ematen zuen, da nire helburua zen zerbait ikastea, gero innovazioa edo soluzioak emateko zerbait investigazioekin lotuta egongo zana, eta ikusi nuen alderdi hobena izango zela IMH-ko duala probatzea, lan mundun sartzeko aukera ematen ziaten alderdi batetik, eta beste batetik arlo diferente pila bat garatzeko aukera nekan. Eta horren ikusten nuen kompetentzia asko lortuko nitula, eta baita horren jakingo nula balio nuen, gustatuko zitaian, da nire ustez oso erabakion hartu nuen. Lehenengo eskolan lagundu zigoen pixkat elkarrizketak eta prepatzen, gero pixkanaka enpresak aukerak eman ziguen elkarrizketak iteko, eta azkenean nik 3 elkarrizketa egin nituen, 2 enpresatan hartu zidaten da azkenean hormolan gelitzea erabaki nuen. Bigarren mailan honez, orain hasi naiz alderdi duala garatzen ere enpresan, eta ezagutzen nahi naizenez, lehenengo ari naiz puntu desberdinak ezagutzen, eta guain momentu enten itetzena da, sortze dian arazoan gestioa, bilera eta jute naiz, horien jarraipen aitez, eskaera bat da honean horrei prezio bat jartzeio eta klienteakin negoziazioak itetuz, eta helburua izango azkenean responsable komerzial da hobekuntzan arloan, responsable bezala gelditzea. 6 hilabetetik behin Roberto Gorka eta ni bialan ere tutoriak elkartzegea helburua 6 hilabete hortako helburuak jartzeko, zeite dure urrengo 6 hilabeteako bete beharko juten puntuak zein izango adostu, eta hortaz aparte proiektu batzuk ebaiteteu ikusteko enpresan ondo kokatuta gaudela, eta tarteka plataforman bidez galdeketa batzuk ite zaizkigu, guztu gauden, gure helburua betetzen egian, eta hortaz aparte hilabetero akta batzuk bete behar izateteu, jakiteko objektiboak bete diteula eta ze gauza egian ikasten. Oain bigarren maila daukatetela, 3. maila hasiera emateko ikerketa zientifiko-tekniko bat iteko eskatu ziguen, izango enpresan zerbait gaizki dijo nahi hobekuntza bat ematea, eta nire kasun izangoa programatzean orduk eta laneko orduak ez dueko inziditen. Horren bilatu behar dugu zerbait erreala dana, laneko orduak benetan ondo kalkulatu ahal izateko. Duala ikasteak eskatze dula pixkat esfortzu gehiago egitea edo, baina hastian zehar orduk aprobetxatu ezko egunerokotasunean eguneroko lanak emateko jarraipen batekin, gero asteburuetan da emateu denbora ateatzeko, lagunekin eateko, kontu da pixka gestionatzea, jakitea ze lanin behar dituzun egunero, eta gero asteburuetan da liberatzeko denbora errex emateko.